Arratsaldeon, jainkoak! Zaberan! Arratsaldeon! Azkenean animatu zazte! Erto, erto! Zale sutsuak ingo zaztolak! Bueno, bueno, sutsuak, sutsuak, ni ustapide zale izan hau beti! Baina gaur egun goa bertxolariekin, ara, Jose Agirre junuanetik, hau zaunik ez? Ni bai! Azkeneko finala ia osoik aguantatu nun! Ja, ja, venga, xeri! Ea! Horain erako txiko dira zuen zemadak izuen bertxularitzaz. Horrazka zuen liburuak nahi izan eskio. Aurrenengo galdera. Nor izan zan lehen bertxulari txapelketa nagusiko irabazle. Ustapide! Ez? Hori gero, etorri zan? Inazio Eizmendi Manterola. Basarri, 1985. Oso, no. Ta 36an Jose Manuel Luján bio txirrita. Azki. Eta nork irabazi ditu txapel gehien? Ah, hori bai, ustapidek! 62an, 65an, eta 67an! Egaña, motel! Egaña! Estelo... A ver... Eta... Nor izan zen lehen emakume bertxolaria? Hori bai baiet! Maialen Lujanbio! Hala, bestea! Eta lehen agorik esatzen gehiago. Pfff, ni behintzat ez diat besterik ezagutzen. Ba, guain, final erditan dauden erdiak neskak dia. Kasualidadia. Bueno, a ver, vale, eh? Bueno, piak zigortuta. Hola, zigortuta. Iñaxi Etxabe. Nerea Ibarzabal Salegi. Lucía Goñi. Nerea... Elustondo Plazaola. Mari Treku. Oiana Iguaran Barandiaran.